Antxo ulari gogoan zaitugu. Antxo ulari gogoan zaitugu. Jaso dugu gaur berezia. Mila kilometroko agurra. Puerto Espetetxitak adio. Donibanetik atera. Amar urtetan kartzela. Isolatuta, bakardadean, dispertsua, kastigu. Familia eta lagunak, militante sinesdunak, amnistiaren arnazbidea. Noiz etorriko, desio. Milaka intaurtan pala, sentipenaren islada. Herri bat hiltzen saiatu arren, berpiztu besterik ez da. Torturaren otzikara, anai arreben negarra. Gora bihotza, torturatzeko ez dute sortu indarra. Zutik jarraitu dezala, geldigaitzaren sugarra. Garaipenaren amets gozoan, biok elkartuko gara. Zanganillo, zeiok motel. Zenbat oroitzapen, pasarte eta momentiko bizi izan ditugun elkarrekin. Ikastolako patioan edo pasabideetan zenbat jolas, irri eta trastadak. Gogoratzen zara tekila botila ura tragos edan zenuen horietakoa? Gazte-gaztetatik kontzientzia hartzen joan ginen eta militantzean murgildu ginen, doga berreskuratuz, auzoko jaiak antolatzen edo eta zarata irratian geneuzkan bizio eta siempre estres programak uin libretatik zabalduz. Gerora, militantzia horrek beste eremu eta kolektiboetara zure konpromezua zabaldu zen. Edo zertarako hor zeunden, irri batekin lagundurik zirikatzeko prest. Haze kuadrilla gurea, baietz antzo, haze pitoak. 2008ko urtea gogorra izan zen guretzat. Atxiloketak, torturak, espetxea eta sakabanaketa. Kuadrillak kolpelatz horretatik altxatu eta dispertsuari aurre egin zion, asteburuz asteburu ezarritako mugak maitasunez apurtuz. Etxetik urrundu gintuzten egun berean, herriaren zilborresteari gelditu ginen lotuak. Bisitak, gutunak, deiak, guretzat dira urrun daukagun herria alboan izatea. Etenik gabeko taupadaz dira gure gudak. Maitasunez sorturiko herria gure helburua. Maite zaituztegu, zuek maite gaituzuen bezala. Besarkada bero bat, euskal preso politiko guztiei eta bereziki aurkeni eta Puerto Hiruko kidei. Agurrik ez, bero arte baitzi. Xabi, gogoan zaitugu, maite zaitugu, betirako, agur eta ore lagun. Irribarrea, Irribarre laguna. Eta ez izan zalantzarik, Yolanda. Ez izan. Herri honetako seme alabek Irribarre hori marraztuta eramango dute etorkizunean ere. Ez izan zalantzarik. Utziko diazue anekdota bat zuekin partekatzen. Herri mina, gaitz senda ezina. Eta hala ere, aurrera egiteko grina. Herrimin hori izan zen, Xabier. Askatasunaren aldeko
borrokara lotu zintuena. Herrimin hori izan zen Antxo, herriaren zilbor esteari lotzen zintuela esan zenuena. Eta herrimin horixe bera da gaur hemen bildugaren guztiok sentitzen duguna. Maitasunak eta minak gainezka egiten dutenean sortzen den mina. Porque Antxo, Antxo lo han matado. Lo han matado a más de 1000 kilómetros de aquí. Lo ha matado una política de crueldad y criminal que trata de acabar con las ansias de libertad de este pueblo y de los rehenes que están presos y presas dispersados por toda la geografía del Estado español y francés. Eta herri honek ez du negar egiten jarraitu nahi. Herri honek ez du merezi preso edo deserrian dagoen pertsona bat bera gehiagorengatik negar egin nahi. Izan dadila zure oroitzapena, izan dadila zure irribarrea, preso eta iheslari guztiak etxean eta bizirik izango ditugula aldarrikatzeko gure ikurra, gure bandera. Euskal presoak etxera! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal presoak etxera! Euskal presoa etxera! Eusko gudaria gara, Euskal jaskatzeko, gerturi daukago nola berean dezemateko. Eusko gudaria gara, Euskal jaskatzeko, gerturi daukago nola berean dezemateko. Chao, chao, chao.